Ongi etorri, ama umere bigarren denboraldi ontara, oso pozik gaude, Ainara eta biok berriro hemen egotatik, Amika Telebistan, bigarren denboraldi ontan, baina egia da urten, beste buelta bat eman nahi izan diogula gian elkarrizketa hauei, joan den denboraldian, ez? Oso, liburuan oinarriturik, hain justu, baina oso bizipen pertsonaletatik abiatu ginen ia saio guztietan. Oso aberasgarria izan zen. Bai, eta testigantza ezberdinak, eta egia da, erpin ezberdinetatik, baina, azkenen bizipen konkretu edo errealitate ezberdinak mai gaineratu nahi izan genituela. Baina urtengoan, egual, agian ez gara, inbeste zentratuko norbanakoen bizipen horietan, baizik eta, aipatzen nuna ez, ama, eme eta umek suposatu dezaketen, imaginario zabal horretan, gai batzuen inguruan gehiago sakondu, eta agian gehiago aditu eta arituekin egon nahi dugu, ez? Bai, hori da, azkenean amatasuna pertsonala da, edo gurasotasuna pertsonala da, baina inguruan garatzen eta egiten diren proiektu guztiak eragina badute horretan. Hortaz interesgarria da ere, hasiera hoietan lagungarriak zaizkigun proiektuak ezagutu, eta azkenean eragin zuzena dutela gure baliabide hoietan, ez? Hori da. Eta gaurkoan, hartu nahi izan dugun gai agian ume, ez? Hitz homotz horrekin du zerikusia gehiago, edo eziera munduarekin, baina bai bizi garela, ez? Azkeneko hamarkada hontan bereziki, aurra zeo kriantzez hitz egiten duguna aroan, ematen du, oso adituak izan behar dugula, master asko, eta, Montessori, Pikler, eta milioika olako termino. Ezakizkizu miren. Ezakizkitondo. Baina, ezagunak egiten altzezkizuenak guraso izan ala ez. Baina, oso espezializatzen ari garen, ez? Arlo bat dela. Baina, hor guztian baitan ere, badago beste aditu, adibidez, Tonutxi bezalako aditu baten izena askotan entzun izan dena, edo aurren irian kontzeptua. Horren bueltan ere azkeneko urtetan asko ugaritu dira Euskal Herrian barna eskola biden proiektuak, adibidez, ez? Eta, pixkat guztiere, irigintzak zer ikusi izan dezaken ere hezkuntzan, umengan, ez? Aurren iria zai garenean, zertaz zai garen, eta guzti hortaz hitz egiteko gaurko gonbidatu dugu, Izaskun Soto López, gurekin. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Iritikat kooperatibako kidea zara, eta, hain justu, zurekin gaur hemen hitz egin nahi genuen, orain dela 2 urte ja Lekarozen egon zinelako oinarri egitasmoak zuekin eta beste hirigile batzuekin batera elkarlanean antolatu zenuten jardunaldi batzuetan, herri antolamendua herri ez zitzaion ikuspegitik deitu zeniotena. Eta hori da, ez? Nik uste dut asko entzuten dela gai horien inguruan, baina agian ez dakigula oso ondo ulertzen batzuetan, ez? Zer suposatzen du, irigintzaren inguruko gaiak, oso gai teknikoak direnez, askotan urrunak egiten zaizkigu. Igual, pixkat, astegatik oinarri egitasmoa zer den edo esplikatuko zen igual? Bai, berez oinarri herri ez hitzaien zarea da. Osa, 2012-tik, 2012an elkartu ziren elkarte desberdinak, apur bat aurren hezkuntzatik eta aizia beste modu batean plazaratu nahi zuten, ez? Apur bat herrigintzatik eta benetako parte hartzea bultzatuz eta balio ez hitzaileak edatzeko beste modu batera, eta gaur egun Euskal Herriko herri desberdinek ere sare horren parte dira, ez? Eta, zuke miren aipatu bezala, 2021 batean iritikatekin elkarlanean hasi zen. Iritikat berez, 2013-tik lurraldearen planifikazioan eta eraldaketan diardu, eskala ezberdinetan, eta parte hartzearen bidez ere, eta, elkarrekin herri antolamendua, herri hezitzailearen ikuspegitik txosten edo liburuzka hori plazaratu genuen, apur bat, demostratzeko edo irigintza eta hezkuntza eskutik doazela eta zentzua duela elkarrekin ulertzea, ez? Alderdi bigun hori harreman sozialak eta alderdi gogorra den urbanizazioa bera, espazioa ere badela hezitzailea eta horrela ulertu behar dugula. Zeren gaur egun nolakoak dire gure herriak eta hiriak ikuspegi hezitzaile batetik edo? Bai, esan behar da,
ez, gure hiriak eta herriak oso balore produktibo batzuetatik diseinatu izan direla, ez? Bai mugimendu modernoak igual sektorizatzen zituen edo esaten dugun kotxedun gizon zuri, kotxedun hor produktibo horren baitan edo diseinatu izan direla eta sektorizikatu izan dela, ez? Hori, hirigintza modernoak, mugimendu modernoak esaten zuen, lantegiak hemen, etxe bizitzak hemen, zerbitzuak hemen, eta bata bestetik mugitzeko kotxea zen beharrezkoa, ez? Eta, bueno, Tonutzik bai esan zuela, apurrate unmen eskalara jeitzita, unmentzako egokia izango dena, guztiontzat egokia izango dela, baina, bueno, aurretik ere Jane Jacobs izan zela estatu batuetako kazetari eta aktivista bat, hori berak aurretik 1971 erreferentzia egin zuen berak argitaratutako liburuan, zelan, hiriak eukiko duela gaitasuna denontzako zerbait eskaintzeko gaitasuna, denontzako zerbait eskaintzeko gaitasuna izango duela, bakarrik denontzako pentsatzen dugunean, edo denontzako diseinatzen dugunean. Eta hortiak abiatuta, gero, hirigintza feministak edo hirigintza feminista ditutako mugimenduak ere asko egin du horretan, eta hirigintza feministak ere esaten du, gizartearen aniztasun hori balioan jarri behar dugula eta hori kontuan hartuta diseinatu behar ditugula hiriak. Orduan horrela izango dira ezitzaiagoak, ez? Zaintza lana horiek apurrat kalera aterata, aurrak, nerabeak, kultur ezberdinetako pertsonak kontuan hartuta. Bai, ez, azkenean, paradigma, pixkatola laburpen ulertzeko argiago, ez? Azkenean, lehen, diseinatzen zian hiriak edo herriak, ez? Esan duzu bezala, estereotio eredu bakar baten baitan, ez? Gizon txuri hori kotxeduna eta bar. Eta hori izango zen pixka buskatzea eta hiritargoa nitz bat dugulak aintzat hartzea, ez? Eta pixka denon beharrak asetzea begira, baina hori, egia da hirigintza zari garenean, eta igual herrietan edo, pues igual, ezagunagoak egiten bazaizkigu, ez? Plan orokor famatu horiek, egiten diena ezakitzen bat urtean behin herrietan, eta badator herriko plan orokorra, eta parte hartzea egongo da, baina nik uste dut jende asko oso urrun bizi duela hori, edo ez duela identifikatua sentitzen, edo apelatua bere burua, ez? Horrelako gauza hain tekniko, eta baina ingenieritza munduak edo hirigintza munduak lortu izan dute olako estatus bat, ematula herrixea hortik aparte dagola, ez? Horrek, baina, igual ulertza bat, zergatik da garrantzitsua, herrian telamenduak, hirigintzak, zergatik du garrantzia gure bizitzetan? Bai, azkenean, zuk diosuna, batzutan entzuten dugunean hirigintza edo PGU-a, APOa, sigla pilo bat entzuten ditugu, eta, izutzen gara, edo oso teknizismotik datorrela iruditzen zaigu, eta, alde batetik hori bada, ez? Lege batzuk dauzelako eta bete behar direlako, baina hirigintzak zeharkatzen gaitu, eta espazioak zeharkatzen gaitu, ez? Bai, zuek, nire mama eta denak. Azkenean, hiri antolamenduak egiten duena da, erabakitzen du non kokatuko den eskola, non osasun zentroa, non parkea, eta baita ere beste eskala batean, non bankua, non iturria eta non zuaitza, ez? Eta orduan horrek eragin zuzena dauka gure eguneroko bizitzan, ez? Horrek esango digu edo baldintzatuko digu zenbat denbora emango dugun kalean. Hori da, kalean, ez? Edo leku batetik bestera, horrek erraztu edo zailduko dizkigu gure eguneroko ibilbideak, eta baita ere, ez dakit, ez? Ilaran ditugunean bankoa jarrita, hartzen dugun rola igual da ikusle rol bat, eta aldiz elkarren aurrean jarrita, elkarrizketarako espazio bat sortzen da, ez? Edo igual gauza bera, osasun zentroa aldirietan kokatzen badugu, igual kotxez joateko beharra izango dute pertsona batzuk, eta bakarrik horretara joango zara, baina, herri gunean kokatuta badago eta plaza baten inguruan, hor beste harreman batzuk sortuko dira, ez? Ordan, nik uste badugula denok zer esana hirigintzan. Nik hor badut anekdota pertsonal bat, justo, ez, azkeneko bi galdera hauekin guztiz lotuta, justo ama izan berri nintzen, eta 2 hilabete zituen edo aur txikiak,
Eta erabaki uda bete-betean abuztuan, Hendaiatik Irunera kontsulta neukan pediatrarekin edo maginakin ez dakit, baina jongo naiz paseo bat eman, ez? Ibilbide polita. Aurralo, bide guztian, karritoan oso ondo, eta momentu batean esnatu zen, eta zen como titia bartzuela, eta esan zen como, ostras, kriston berari du, ezin dut, ez? Osea, behar dut banku bat, baina behar dut eserita egon titia eman alizateko, baina ezin dut eguzki bete-betean jarriz, eguerdia zen kasi, osea, hilko zait. Uste dut, kilometro bat baino gehiago ginuela topatu gabe bi baldintzaiek betetzen zuen leku bat. Eta topatu nuen leku bat, momentu bakarran banku bat, arbol txiki batekin pixat egiten zuela, adinako pertsona bat zegoen eserita, eta esan diot berarik kenduko lekua, ni esertzeko, ez? Bizitu nun angustiatik, ez? Eta hor konturatu nintzen, esaten zuen, nil, igual, ama izan, edo gorari bizitu baino lehen, hiritar eredu hortatik hurbilago nengoen pertsona nintzen, ez? Kotxe duna, bizi produktibo batekin, eta ez nuen inoiz pairatu igual hola niregan, ez? Realitate hori eta batean, esan, ostras, tio, osea, nola ez dago isertzeko leku bat itzalarekin inonen, kilometro batera. Bai, eta nik uste dut argi daukagula, eta ere borrokaren poderioz, irisgarritasuna, ez? Irisgarritasun baldintza horiek bete behar direla, eta espaloietara igotzeko, baina hori ere borroka baten ondorioa da, ez da bapatean zera baino gero, aldatzen du ere, hori esatzen zuna, gure erlazioak, dire horrelako trabak, baina gero ere egoteko modu. Zu baldin bazaude kriston plaza zabal handi, ez? Kotxerik abekoa. Hori da. Baina, edo kontrolatzeko eta inkluso beroa, ez? Gaur egun zera klimatikoan horren sartuta gaudela, ez diseinatzea hiria leku atsegin bezala, badu ere... Eta irisgarritasuna aipatu duzula, batzutan irisgarritasuna lotzen dugu, espaloiaren zabalerarekin, baina gurpildun aulkia pasatzeko, ez? Eta, badauz ere erosketa orgak eramaten dituzten pertsonak, edo umen karritoak bultzatzen dituztenak, eta, espaloi horren zabalera ere garrantzitsua da, ez? Eta, bai, da garoela, tonutzik ere esaten zuen, kotzei edo ibilgailu pribatuei lekuak entzea, pertsonei emateko, ez? Berreskuratzeko espazio hori. Hori da purrat. Orgakoa. Beste adibidat, ez? Eta ze garrantzitsua den horregatik, olako espazioak irekitzen dienan edo, herritarren aportazioak edo jasotzeko, baina pixkat ikuskera zabalago hori ukitzaz, orain dela gutxire beste adibidat, orain, ez? Askotan egiten dira urbanizazio berriak, eta auzo berri bat sortzen da, hiri batean, etxe jende gazteari zuzen da bereziki, segurazki seme alabak izateako adintarte hortan dagoena, eta ipatzen zuten, ez, auzo berri bat, eta perfilan nahiago zuela jardintxoak eukitzea beko solairuan bizizienak, lokalak baino. Baina ze gertatu da, gaur egun auzo hortan ez dagoela bizitzarik, ez? Ez dagolako lokalik, ez taberna bat irekitzeko, ez denda bat irekitzeko, eta orain, eske auzo fantasma gixakoa da, ez daukagu kale bizitzarik, eta gauza horiek, ez, garrantzitsua diren aldez aurretik pentsatzea, eta da, pixat hori, ez, individualtasun hortatikan igual kolektibora pentsatzera jauzi egitea, ez? Eta esatu, agian zune duzu zure jardintxoa, baina gero nahi duzu beste ere, bai. Eta horrek, aipatzen duzuna, horrek, eragin zuzena du segurtasunean, ez? Lokal bajoetan ez daukagunean lokalik edo ez irigintza feministak esaten duena kalera begi hoiek, ez? Azkenean horrek ere ematen duela segurtasun pertzepzio bat edo entzuna izatea, ikusia izatea eta, danak gure jardintzoa eukiko bagenu, hori, dormitorio auzo horiek lo auzoak bihurtzen ditugu, eta azkenean horre ez dago bizigarritasun edo bizitza hori, ez. Eta, pixaia gaitik, esantatzen ez, baina nire eta ez dela jabakarrik hirietan, esango nuke batzutan ni orain herri txiki batean bizi naizela, han igual erreixagoa delako, ez? Etxe handiagoak, terreno aukitzen, eta nik ere hori ikustu dut, lehen herri txikiak zukoten fama hori, aurrak ez zitzeko herri txiki bat hobe, ze dagoen plazan bizitza, ezakitze, nik ikustu dut orain kontuz, ze dago justuki, kontrako ez, orain mundu guztia bere etxean, baduen bere piztinatxoa, bere salto egiteko elastikoa, bere ez dakitze,
azkenean plazak utxik ikuste ditut askotan, eta erreka utxik dago, ze azkenean bakoitza bere piztineta du etxean, edo bestela bizilagunan etxea doa, longusuan etxera, eta esatut, ostras, tio, kontuz ere zer egiten nahi garen. Ez, eta horretan igual... Baina da hori, ez? Guazen kotxeak kentzera bizitzeko, baina inork ez du bere kotxeak kendu nahi. Bai. Ez? Hor badago, edo erosketak egitera, nahiago dute merkadonara jun, auzoko zeran erostea baino. Ez? Orduan, dena ez da posible. Orduan, gauza batzuk galdu barko ditugu privilegio batzuk, galdu beharko genituzke hau bideragarria izateko. Eta nire matei sentsazioa ez, batzutan egiten direnean planak eta pintxatzen direnean gauza hauek eta horrela, dela. Ez, badago inbertsio bat, baina beste alde batetik, horren handia datorkigun individualismo, amatasunean eta guztian, bizitzan guztian, individualismo, kapitalismo, neoliberalismo, ez dakit, zera guzti hoiek, ez, piskat, inurritxo geratzen ari dire proiektu hauek, geroz eta indar gehiago hartzen ari dute. Bai, a ber, saia da asmatzea, eta, bueno, hori, ez dakite, ez dago formula magikorik esango nuke, ez? Azkenean, hori, agian nik ikusten nuen, ez? Herria edo, mirenek aipatzen zuena, hiriaren aurrean herria utopikoagoa. Azkenean horre, zaintzasareak propio existitzen direlako, dendari auzokida ezagutzen ditugulako, eta hor, sortzen den komunitate hori badagoelako. Baina, klaro, herri horrek eduki behar ditu zerbitzu minimoak. Oinez ailegatu ailegatu behar gara, kotzea erabili ez izateko, eta hor ere, igual naturatik gertuago egongo gara, bagian gure hortua eduki dezakegulako, edo, erreka hurbilago daukagulako, baina, klaro. Kotxe dependiente zela, esate izun. Bai. Ni herri txiki batean hasi eta esi naiz, eta 18 urterekin kotzeko karneta izan zen independentzia. Lortzea ez, eta autonomia lortzea kotzearen bitartez. Eta, ez da gai erreza edo formula magikorik ez dago, ez? Baina, nik uste dut hortik abiatu behar, komunitatetik eta ez individualismo horretatik, ez horregongo dela aldaketa igual. Bai, ez, eta esaten dut, da formula magikorik ez dago, baina bidez, eta nik uste dut hor, hiri handi gehienek behintzaia, dagoela argeki apostu bat, behintzat erdiguneetatik kotxea aliketa gehien ateratzena, peatonalizatzen eta bar, eta gira da hor, azkenek urte hauetan bereziki merkatari elkartetatik, ez? Herri askotan egoten diela gatazka oso potentea, kostalari, merkatari, gatozelako hori kultura batetik, ez? Dena kotxean eta bereziki esaten zen, herri txikietan, ez? Batean aparkatu, baina nik uste dut urten poderioz oso demostratu gelitu dela, azkenean hori oso nuragarria dela, incluso merkatari, ostalari, baina herriko bizitzaren zat, ez? Nik uste dut denok pentsatu megola pixkat ereduren batean, lehen kotxa erdi pasatzen zen edo gaur ez, zer osotasunetik bizi duzun, berdintza eta ama izan, aurra izan, adinekoa izan, edo erosketak egitera joan, ez? Baina, dela, nik uste zerbait, empirikoki demostratu izan dena, ez? Bai, nire ustez, bai. Bai egia da, esaten duzunean, herri batera zoazenean, eta mugikortasun plan bate igual lantzen zabizenean, hori proposatzen duzu, eta lehengo jarrera da, eseskoa, ez? Hori zelan egingo dugu kale honen oinezkotzea, eta non aparkatuko dugu, ez? Hori da, gure... herri guztietan dagoen kezka non aparkatuko dugu edo kotzea non utzi halko dut etxetik gertu, ez? Baina gero bai, demostratuta dagoela onuragarria dela. Bai osasunerako eta bai merkataritza osasunerako. Gero bai, etorri zaite burura, orain, justo Laudion lanean egon gara, eta, apurrate garraio publikoa sustatze aldera, ez, Renfek atera ditu bono batzuk, 10 bidai egiten baldin badituzu, doainik ateratzen zaizula, ez, eta horrek, adibidez, Laudio
udalerri nahiko handia dela, perjudikatua izan da, jendeak Bilborako joera izan duela, ez? Eta orduan erosketak Bilbon egin ditu. Eta orduan herrian beharrean. Orduan da, zelan asmatu, ez? Osea, alde batetik egiten duzu garraio publikoaren aldeko apustu bat edo, bueno, ez dakit apustua edo, bai? Eta aldi berean, herriko merkataritzak sufritzen du, ez? Eta orduan hor zelan lortu dezakegu oreka hori. Bai egia da, oinezkotzea aurren ikuspegitik edo pertsonen ikuspegitik asko, onura asko dakarrela, ez? Eta hor badaude eredu desberdinak, Bartzelona beti daukagu irigintza arloan eredu gisa, baina ere oin Hernanin Urbieta kalea uste dut dela oinezkotu dute, edo ibilgailu pribatuen trantsitoa mugatu dute, ere Larrabetzun ere eskola inguruko abiadura moteltzeko eskuartze bat egin zuten, eta orain guztiz moztu dute, ez? Kale horretan, eskolako sarreran autorik ez ibiltzeko, orduan, horiek uste dut, badirela onuragarriak. Ez, badaude beste gauza batzuk, ez, onartzen ditugunak oso ota ordaintzea, ez da, ordaintzea, adibidez, gauza bat egiten duguna, baina gero hori iruditzen zaigu dela gure eskubidearen, ez, zergatik ezin dut eraman eskola ateraino. Igual, ez, ezin dugulako denak eskola ateraino iritsi. Dela da kaos bat. Bai, eta kriston kolapsoa, eta denbora gehiago ematen duzu, kutsatzen duzu, dena, bai. Ni horregatik, niretzat ez, ama izatea izan dela kaso honetan benda bat kentzea oso modu nabarmenan, ez? Eta niretzat hori irigintza aurrekiko, nik hori esaten duen, espazio publiko bat, dagona salbu trafiko azkar batetaz, ez? Ibilgailu motorizatuena eta niretzat gaur egun da oso ezimesteko, da inkluso zergatik ez dira gehiago pentsatzen uztartzearen funtzioak eta parken ondoetan egota tabernatxu bat sikiera ostiraletan zerbeza bat hartu alizateko, ez? Baina lako gazak esan zuzela, eragite izutela, ni bizina izen entorren ez dago parke bakar bat, baldintza jo betetzeiena, ez? Taberna bat eta parkea ondoan, da zerbait eraldatuko lukela askoren bizitza pila bat, ez? Eta ez dira... Bai, eta ez dut sustatu nahi. Kontsumismoa. Baina, kafes netxo bat hartu alizate, win-win, ez? Rakonten nire bai, baina, olako gauza txikiak kontutan hartzea, eta, ez, lizentziak ematerakoan, edo espazio bat, azkenean parke bat, baina mago babestu, eta kotxetik urrun, leku eroso bat, gaina zuaitzen azpian, azkenean, espazio bat gustora gaudena denak, ez? Baina, bai, eta gero hori esaten dena, gure herrian ere, eskola biden proiektua egin dute, eta, egitasmoa oso guai dago, baina, klaro, badagoalako nazionala herri erditik pasatzen da, eta hori gurutzatzea, behar zu landu, zuk heldu ezala konfiantza oso handi bat, eta horrak ere, nik uste dut, ez? Eta hor erronka asko daude oraindik, ez? Bai, bi gauza igual, ez? Hori, tabernarena, ez? Azkenean, horiek dira ditugun topaguneak, ez? Helduok ditugun topaguneak kontsumismoaren inguruan sortzen ditugu, eta hortik kanpo pentsatzen badugu beste topagune dauden gure hiri edo herrietan, kostatzen zaigu, ez? Ze beste lekutan egongo gara terrasetan ez bagaude, ez? Guretzako dira terrasak, eta horre elkartu behar gara lagunekin, ez? Eta, hor badugu zerra osnartu. Igual desera ikibarra, Bai, baina hori dagoen bitartean. Bai, guztiz. Eta badaude horrelako adibide konkretuak? Gauza positiboak edo zudakizuna, zehatz konkretu batzuk esan aldizkiguzunak, ondo daudenak. Bai, aipatu dute hori, Bartzelona bai dugula beti, hirigintzaren arloan eredu gisa, ez? Eta bai, azken urteetan nire iritziz kriston lanketa egin dutela, Superien proiektutik, ez? Zela, purbate kotzen ibilgailuen mugaketa hori, purbate espazioak edo hiriko espazioak
pertsonentzat berreskuratzeko, ez? Eta, hor jolasa daukate, jolasa, egoteko espazioa, ere, landareria, ez? Landareriaren gaian ez gara sartuko, gero ere badauze kritikak horren inguruan, ez? Baina, hor bai egin izan dituztela horrelako esku hartzeak, eta ez bakarrik igual eskola inguruetan, ez? Lehen azkenean Bartzelonako hiri konfigurazioa dela eta eskola aurreetan kotxeak aparkatutak zeuden, eta hor momentu batean, pandemia eta gero, erabaki zuten kotxe horiek kentzea, eta espazio aparkaleku horiek bihurtzea topaleku, ez? Banku batzu jarrita, osea, nahiko erraz egiten diren gauza batzuk, ez? Berez, hirigintza taktikoa deitzen zaio, dela berez da esku hartze arinak, ez? Diru horrenbesteko diru inbertsioa suposatzen ez dutenak, eta epe laburragoan eraiki daitezkenak direla, margoketaren bidez eta hiri altzari batzuk kokatuta, espazio hori eraldatu daitekela, ez? Eta, horrek ere, hirigintza taktiko horrek aukera ematen du alde batetik testeatzeko aukera, ikusteko eraldaketa horrek funtzionatzen duen edo ez, eta gero nahi bada diru gehiago inbertitzea hor, auzolanean egiteko aukera, margoketaren bidez eta igual altzari batzuk ere igual auzolanean eraiki daitezke, eta badira funtzionatzen duten ereduak. Ez dakite superfana naizen horren ala, ez? Uste dute, onuragarria dela kasu batzuetan, gero ikusi behar da, zertan bihurtzen den, esku hartze horiek zertan bihurtzen diren, eta ez geratzea bakarrik apaingarri gisa, ez? Azkenean igual hori margoketa soil bat, edo, horren inguruan igual, hirigintza taktiko horren balorazio bat egin beharko litzateke, eta horren lehen aipatu dudan... Parisen ere, ez? Parisen uste dut ere kale desente moztu dituztela... Bai, Parisen horren inguruan ere aritu da, horre gaien duden eredua edo izan da 15 minutuko hiria, berez horrek esaten duena da, zuretzetik 15 minutura bizitzeko minimoak eduki behar dituzula, ez? Lantokia, osasun zentroa, eskola, erosketak, merkataritza, erosketak egiteko, ez? Eta apur bat 15 minutu neurtu daitezke oinez edo bizikletan, eta horren arabera apur bat Paris bezalako hiri handi bat auzoetan antolatzeko, eta auzo bakoitzak minimo horiek eukitea, ez? Eta hori bai kronohirigintza ere deitzen zaio, ez? Denboran neurtzen delako, eta esango nuke azken aldian hirigintza planifikazio edo tresna handi horietan, APO horietan edo PGO-etan, ere kontuan izaten dela distantzia horiek. Eta hor, ere kontuan izan beharko genuke guk 15 minututan zenbat metro egin alko ditugun, eta umeek zenbat, adineko pertsona batek zenbat, baina, bai badela neurtzeko modu bat, ez? Hirigintza feministak ere hori adierazten du, ez? Hala, eta guztiz ere, iruditzen zait, pixat zaila, da iritzia, ez? Gero merkataritza txikia geroz eta bizirauteko baliabide gutxiago dituzte, gu geu, ez dugulako erabiltzen, ez? Demagun, nire herriako bat badu denda txiki bat, aurrekoan liburu bat eskatu, eta berak liburua bilatu, eskatu, eta ekartzen dioten bitartean, lau egun, aste bat pasatzen da, eta telefonoan, nire seme handienak esaten zuen. Baina, izebak eskatzen badu, bihar daukagu, ez? Eta zergatik ez, bihar dago, hemen. Oso zaila da horrekin lehiatzea, oso zaila da horrekin konpetitzea, eta gure egunerokotasunean, claro, jendeak nahiago du zure etxera ekartzea zera, baina orduan 15 minututara ez da deus egongo. Bai. Eta bukatzen joan behar dugula, baina eta pixkat parte hartzen inguruan galdetu nahi zuta amaitzeko, baina hori baina lehen ere, igual, hausnarketa hau, hori, dela ere planifikazioa hitz egiten duen normalean, ez? Segituan planoak edo,
kartografiak etortzen ezkigula eta diseinuak badula izugarrizko garrantzia eta diseinu duinak egitea edo esaten nuna, ez? Postuak. Baina hor ere igual ez, hausnarketa de prozeduran bertan ere zenbat gauza dauden, oraindik gauza txikiak eraldatzeko, beste egunean, ez? Off the record zurekin hitz egiten nuela, zeagian arkitektu batek edo hirigile batek egin dezake izugarrizkiko diseinu polit bat, baina gero, ez, hor tartean gertatzen den guzti hortan, ez? Eta horre, nik uste dut, betik gora, garrantzia eman behar diogula eta horre gure, bueno, aportazioak egin, baina goiko horiek ere, ez? Pixka bat, badutela zer hausnartu, esaten nuna, banku bat jartzen baden ez zuaitzoten azpian edo, zeinek erabakitzen du, diseinatu du nirigile horrek, tartean egongo den peritoak, edo etorriko den azkeneko kamilariak eta kolokatuko duena banku hori, ez? Eta gero horrek zenbat, baldintzatu dezaken espazio hori eta zer bizitza emango den horren bueltan, ez? Baina ze garrantzi gutxi, atentzio gutxi jartzen digun, gauza horiei, ez? Eta dozein momentutan hori, pikutara, bueno, izan daitekela zerbait oso eraginkorra eta asmatu den zerbait, edo desastre bat. Bai, eta hori gertatzen da, ez? Eta perbate, zuke, bueno, jasotzen duzu enkargo bat, herri baten plana egitea, eta nik pentsatzen dut, bertako herritarrekin ez bagaude zelan jakingo dugu zelan funtzionatzen duen herri honek, ez? Azkenean, nire, eta hor da apur bat, parte hartzearen garrantzia, ez? Edo, komunitatearekin egoteko garrantzia hori. Bai, bueno, parte hartzea. Legez gaur egun, hirigintzari dagokion olako planifikazio handi batek badakar parte hartze derrigorrezko bat, ez? Ireki behar dena herritarrei. Baina gero jendea parte hartzen du. Hirigintza arloan hori, legeak markatzen du noiz egin behar den parte hartzea, ez? Eta plan handiek ere baute bere parte hartzea legez. Esango nuke askotan espedientzia betetzeko egiten dela parte hartze hori. Orduan hor ere, buelta bat eman behar zaio horri eta benetan baliagarriak izateko. Eta, bueno, bai esango nuke, horrel arlo teknikoa denean edo, jendea bakarrik hurbiltzen dena, bere etxe aurreko espaloian eragina duenean. Herriko plaza antolatzea sari bagara, igual, guztiontzat izango den espazio amankomun horretan, igual parte hartzea txikiagoa da, baina gero datorrenean plan generalak eta proposatzen dizu zure baserriaren ondoan 5 pisuko dorre bat egitea, hor jendeak parte hartzen du, baina jendeak parte hartzen du interes propio bat dagoela. Bueno, interes propiotik, baina ere beldurretik, zer gertatuko da nirearekin eta interes orokor hori, berez hirigintzaren helburua dela interes orokorra erantzutea edo, batzutan geratzen da hor bigarren maila batean. Eta ez gaudela ezituak parte hartzeko. Ere ez? Ulertzen dugu pixka bat keja espazio bezala, edo zuk esan duzuna, beldurretik, baina nola parte hartuko. Eta nik uste ere pixka eta gortu, ez? Bizitu dugula garai bat, batean parte hartzea denetarako bereziki udaletxen aldetik, eta nik uste igual pixka saturazio ere, bai, ez? Bai, ez, parte hartzea moadan dago, baina liberean kerrizian dago, ez? Agortuta dago. Eta hala ere, uste dut, perfil konkretu batek parte hartzen duela, eta beste batek oraindik ez duela inoiz parte hartu esertan, ez? Eta horrek ere nire egiten dit, estanda buruak, en plan de, zelan da posible, agortuta egotea, eta oraindik badagoela jendartean sektore bat, ez duela sekula parte hartu esertan. Eta, bueno, horretan badugu, ez? Eta batzutan igual parte hartzea instituzioetan delegatu dugu, edo instituzioetatik askotan, azken urteetan asko bultzatu izan dute parte hartzea, zentzu askotan balioegarria izan da, baina ere pentsatu behar dugu, parte hartze hori edo prozesu horiek, ea herritarrek bere sentitzen duten, edo zerbait inposatua, ea zeinen erritmoetara egiten diren prozesu horiek, ez? Eta, bueno, hortik igual betik gorako prozesu horiek edo goitik berako prozesu horiek, zelan... Zu dagoela hemen bigarren saio bat, eta aurren parte hartzea, hori esan behar nuen, ez? Eta aurrenetan eraben parte hartzea aipatzen dugunean, zelan entzuten ditugu edo zer beti galderatik, ez? Zer nahi duzu? Eta zer nahi duzu hori, amets egiteko ideario, imaginario hori, oso
zabala izan daiteke, eta gero zelan akotatu, ez? Eta, ze posiziotik egiten dugun, ez? Helduzentrismo puntu horretatik, eta, tonitzik esaten duzuen, ez? Metro terdira jeitzi behar gara, ez? Edo, umeen beta horreko horiek igual jarri behar ditugu, ulertzeko ere beraiek zelan bizi dituzten kaleak edo espazioak. Zen gainera, tonutxik eta ja nik uste amaitzeko, bai esaten zunez, aur bat ondo dagoen espazioa, berez dena hobetzen dela. Bai, hori apurrate, ez, igual aurra da eskala txikiena, eta orduan berarentzat egokia baldin bada, ez, edo aur batek autonomia nahikoa baldin badauka, bere etxetik parkera joateko edo eskolara joateko, denok edukiko dugula igual autonomia hori edo segurtasunez joateko, ez. Hor bai guk igual oinarrirekin egindako elkarlanean bereizten genituela, bereizi eta aldi berean osagarri diren lau hildo, ez, la jolasa, apurrate umek lekua edo ingurunea ezagutzeko duten tresna delako, ez, apurrate jolas parketatik haratago doan jolasa, bestalde batetik autonomia, berez espazioak autonomia hori garatzeko tresna badela, eta apur bat hori mugikortasunarekin lotuko genuke, topaguneak desberdin adin, genero, egoera sozioekonomiko, kultural desberdinetakoak elkartzeko, eta azkenik ere naturaren garrantziaz edo birnaturalizatzearen ideia horretatik, azkenean gero eta artifizialagoak direlako gure herri eta hiriak, eta gero pairatzen dugu, ez, beroa egiten duenean, zelan bizi ditugun edo espazio zurrun edo hoiek. Izaskun mila esker, plazer bat, eta interesgarria. jarraitu genuen rato eder bat, baina beste bat arte, eta jarraitu hiriak eraldatzen zen ikuspegiten, saiatuko gara. Bai, saiatuko gara, lortu ditugun ez itxaiak izatu. Mila esker. Eskerrik asko zuei.